turbina, sorgailua eta transformadorea dira zentralen osagai nagusiak. Turbinak energia hidraulikoa, hau da, uraren energia zinetikoa, biratze energia mekaniko bihurtzen du. Biraka jarri den sorgailu elektrikoak energia mekanikoa, energia elektriko bihurtzen du. Transformadoreak azkenik sortutako elektrizitatearen tentsioa igotzen du garraioan energia gutxiago galdadin. Hori ez gain, zentralaren barruan sorkuntza kontrolatzea zarduratzen diren ekipo elektronikoak ere izaten dira. Horien zeregina, babesak, aldagaiak eta sorkuntzaren segurtasuna kontrolatzea da. Zentral hidroelektrikoetan lor daitekeen potentzia maksimoa kalkulatzeko onako adierazpen hau erabiltzen da. Zortzi koma bost, biurketaren errendimenduen menpeko konstantea da. Q, turbinatik igarotzen den urre maria, segundoko metro kubikotan adierazten da. H, uraren jauziaren altuera, turbinan neurtua, metrotan adierazten da. Potentzia elektrikoa kilobatetan adierazten da. <hazurra> fluido baten energia zinetikoa energia mekaniko bihurtzen duen motor mota da turbina. Zentral hidroelektrikoetan fluido hori ura izaten da. Urak ardatz finko batean ezarritako gurpil baten beso edo palak bultzatzen ditu gurpila biraraziz. Turbina hidraulikoak akziozkoak edo erreakziozkoak izan daitezke. Akziozko turbina hidraulikoetan fluidoak ez du gurpilaren pala arteko espazioa betetzen, eta beraz, gurpilaren sarreran eta irteeran presioa berdina izaten da. Akziozko turbina hidraulikoen artean, pelton izenekoa da erabiliena. Ura, injektore izeneko estuguneetatik ateratzen da zorrotara bizian gurpilera ur hori gurpiletik tangentzialki igarotzen da. Gurpilak zaliak ditu, albait energia bihurtzea handiena lortzeko diseinatuak. Pelton turbinaren gurpilak airean egiten du lan, eta ura gurpila bultzatu ondoren gravitatearen eraginez ubidera erortzen da. Emariaren arabera, Pelton turbinek injektore bat baino gehiago izan ditzakete. Altuera handiko eta emari txikiko urjauzietan erabiltzen da Pelton turbina. Erreakziozko turbina hidraulikoetan, fluidoak gurpilaren palen arteko espazioa bete egiten du. Hau da gurpila uretan zeharo murgilduta aritzen da biraka. Hori dela eta gurpilaren sarreran presioa haundiagoa izaten da irteeran baino. Erreakziozko turbina hidraulikoen artean ezagunenak Francis eta Kaplan turbinak dira. Francis turbinetan uraren fluxua axial erradiala da, Gurpillak forma erradial nabarmeneko besoak ditu. Turbina estutuz doan odi moduko baten barruan egonoi da. Gurpila utzi ostean, ura itzultze ubidera bideratzen da, xurgatze odiaren bidez. Emari ertaineko jauzi ertainetan erabiltzen dira Franzis Turbinak. Kaplan turbinetan ura gurpiletik asialki igarotzen da ardatzaren norabidean gutxi gora bera. Horregatik, turbina hauen gurpil asialen formak itxasontzien elizea gogoratzen du. Kaplan turbinen besoak igikorrak dira. Horri esker, ardatzarekiko osatzen duten angelua doi daiteke errendimendua hobetzeko. Turbinaren gurpiletik ateratzen denean, ura berezko ibilgura doan ubidera bideratzen da, xurgatze odia deritzon barre bidez. Emari haundiko jauzi txikietarako dira egokiak kaplan turbinak.